on entzuleok, ongi etorri Orereta ikastolako lehen irrati saiora. Gaurkoan, gure saioak martxoak 8 dugu hitzbide. Emakumeen langilearen nazioarteko eguna martxoaren 8an ospatzen da. Herrialde gehienetan emakumearen nazioarteko eguna izenarekin ere ezagutzen du. Emakumeen eskubideen aldeko borroka ezberdinak gogoratzeko zein eskubide horiek betetzeko eskatzeko erabiltzen da eguna. 1908ko martxoaren 8an, 120 emakume langile erreta hil ziren New Yorkeko Cotton lantegian. Dirudienez, soldata baxu eta lanbaldintza txarrengatik protestan ari ziren, eta lantegi barruan egiten ari ziren itxialdia uzteko kanpotik molotov koktela jaurtzi zizkieten. 1910ean, emakume sozialisten nazioarteko konferentzia Kopenhagen bildu zenean, Clara Steken militante komunistaren eskariz emakume langilearen nazioarteko eguna egitea proposatu zen. Clarak proposamena onartu zuten 17 naziotatik hurbildu ziren 100 emakumek baino gehiago. Martxoaren 8ak beste dimentsio bat hartu du azken urteetan herrialde garatuetan. Aurreko gertakari hauei egiten die egungo arazoez gainera gaurko eguna erreferentzia. Mara, nola ospatzen da Oreretan? Oreretan manifestazioak, hitzaldiak eta horrelako hainbat jarduera edo protesta egin ohi dira egun osoan zehar. Eta Orereta ikastolan Morereta honekintza egiten da, 8 orduz jarraian egiten den korrikaldi saioa. Bertan ikastolako ikasle eta langile, herriko eragiletako ordezkariek eta hala nahi duen herritar orok har dezake parte. Ekimen honek gaztek egun horretan gertatu zena ezagutzea eta emakumeen eskubideen alde borrokatzea bultzatzea du helburu. Eta Natalia, nola ospatzen da Kolonbian? Kolonbian martxoaren 8an mobilizazio soziala zareko aktivismo eta jarduera simbolikoak egiten dira. Berdintasunaren eta justiziaren, bakearen eta emakumeen garapenaren aldeko borrokaren aldeko erakustaldi gisa. Desberdintasun etniko, linguistiko, kultural, ekonomiko eta politikoa gora bera. Milioika pertsona biltzen dira emakume gizartean porte atzea eskatzeko. Somos un rostro eta kauza justa elkartea fiskaltza nagusiko bunkerreko. Ateetan elkarten dira urtereko eguerriko hiruetan eta musika lagundutela kalen animazio egiten dute bostak bitarte. Orduan martxa hasten da, Bogota osoko emakumeen konzentrazio handiena izaten da. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua, musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Herriarteko loturan eragin dezala, gure barneko grinak konpondu ditzala, azaleko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Irabazi edo galdu beti zurekin doa, ahalegin edo geratu beti zure barnean, mundoinuak zein blusa edo eska musika, berdin du erabakia musikaren zentzua. Mundu libre bat dago zure aurrean, erabakian hitzesko aukera sorta, emozio sortzaile bat doan. Aurkezpen txiki honen ondoren gure lehen gonbidatuari ongi etorria. Emango diogu, egunon miren, zer modu zaudete? Ongi, oso ongi, mila esker gonbidatzeagatik. Kaixo, gu Junetaroa gara, Orereta ikastolako DBH-ko ikasle batzu gara, eta gaurkoan Mireni elkarrizketa bat egingo diogu. Miren Deiabu konpainiako zuzendari artistikoa da, Ainara eta Urkorekin batera. Ondorioz, emakumearen egunagatik galdera batzuk egingo dizkizugu. Has gaitezen galderekin. Hasteko zer ikasi zenuen eta non? Ba, nik antzerkia ikasi nuen, interpretazioa, Iruñako antzerki eskolan. 3 urtez,
Eta horita gero junintzen Londresea, bertan egitea antzerkiaren sormenaren gradu ondoko moduko bat. Zaila izan da zauden tokian egotea? Gaur egun nagon tokian egotea? Bai, hori da. Zaila, ez nuke esango zaila. Bai behartu nau, arrisku eta autu potente batzuk egitea, garai batean, igual etzen oso erresa erabaki tinkoak hartzea, ez, kontestuagatik, mundu guztia zijoan unibertsitatera eta zuzoaz antzerki eskola batera, arraroa da. Baina, horrelako erabakiak hartzea zaila ez, baina, bai eskatzen dizu pixkat disiplina eukitzea eta gogoa, batez ere, desio bat. Zure lanean gizonek emakumek baino garrantzi gehiago dute, zergatik? Nik ez esango dizut. Suposatze galdera hori datorrela, historian ondorio batetik, ez? Eta, bai, oraindikan badaude oso markatuak gaur egun gizonaren figura, bai, antzerkia egiteko estruktura oso maskulinoa izan delako beti, zuzendari idazle guztiak maskulinoak izan direlako, ez? Uste gaur egun gauzak aldatzen ari direla zorionez eta beste modu batera ari gerela lana egiten. Batez ere, guk gutxienez deiabun gure bidean ez dugu bat ere patroi horien jarraipen bat egiten, ez? Guztiz beste leku batetik egiten dugu lan. Baina egia da, oraindikan erentzia hori hor dagoela eta horrekin bizi eta hori eraldatu nahian gabiltza, ez? Egin dituzun bidaiak zergatik egin dituzu? Bidaiak nire bizitza pertsonalekoak? Bai, adibidez Londres edo ikasteko. Ikasteko. Beti txikitatik eukinun fantasia hori, ez, Londreseko antzerki mundua eta kultura oso zabala zela, eta beti horrean nahi nun jun. Berriz ere, desio batek bultzatuta, ez, ikasteko, beste kultura batzuk ezagutzeko, beste jende bat ezagutzeko, eta zure gaitasun eta buruko mapa hori zabaltzen juteko. Nola sentitzen zara konpainia bateko zuzendaria izateagatik? Eskertuta, harro eta arduratsu ere bai, ez? Beti ere zuzendaritzan zaudenean eta erabakiak hartzen dituzunean ardura bat ere hartzen duzu, ez? Eta horrela, baina ilusio handiz. Eta beste lanbidere bat duzu zuzendaria izateaz gain, edo horretaz bizi daiteke bakarrik? Gu zuzendari artistikoak gea konpainia, baina ez dugu bakarrik antzerki lanak sortzen, ez ditugu bakarrik antzerki lanak sortzen. Hortaz, aparte, antzerki klaseak ikastaroak ematen ditugu, elkarrizketak egiten ditugu, instalakuntzak prestatzen ditugu, kontzeptuetan lan asko egiten dugu, eta gure barne filosofia ere asko lantzen dugu. Beraz, gauza pila bat egiten ditugu, baina denak badauka begirada artistiko bat. Eta nolakoa da zure sorkuntza prozesua? Gu sartzen gea espazio batean, normalean ideia batekin, edo irudi batekin, edo amets batean gertatu zaigun zerbaitekin, sartzen gea horrekin eta azten gea ezerrezetik improvisatzen objektuak, gure gorputzak, ahotsak, denak elkarrekin jartzen eta poliki-poliki gauzak sortzen. Gero juten gea gauza horiek apuntatzen, eta hau sortu dugu, eta gero juten gea josten. Sortutako horiek historia baten bila, ez? Eta poliki-poliki pertsonaiak azaltzen dira, eta horrela da oso struktura irudiz kaotikoa dena, baina badauka bere orden eta logika, ez? Nola bait. Orduan hori anabasatik hasten gea, eta poliki-poliki juten gea dena fintzen, garbitzen, eta azkenean antzez lanak dena sortzen. Herritarrak antzerkia kontsumitzera ohituta daudela esango zenuke? Ez asko, uste ez daukagula kultura handia antzerkira joateko. Egia da errenteian badaudela hainbat pertsona oso beti juten dienak antzerkira, baina ezakit, faktore askongatik, baina bai ohitura, batez ere herri honen kultura oso soziala delako eta beti oso kalean izan delako, eta gero orokorrean ja herri honetatik kanpora kultura eta arteak lekua bai ikastetxetan, bai ez dagolako oso txertatuta, ez? Eta orduan
txikitatik ez bagea ohitzen, gero handitan oso zaila da heldutzen garenean ohitura berri batzuk. Orduan esango zenuke zailagoa dela ez azkenean hurbiltzea, zatek azken fin batean, ez? Bai, bueno, baina nahi dut mantendu positibo, Eta uste dut badatorrela antzerkia indartsu, jende gaztea dator ideia eta proposamen oso potenteekin, eta uste dut hori adibidez zuen generazioak eta jende gazteak beste leku batetik hartzen dituzutela gazteen proposamenak, ez? Eta aurreiritzi gutxio dituzutela eta animatzen zeatela gehi orduan, nik esperantza dakazuekin antzokia beteko direla. Arrastoak Gida liburua kaleratu zenuten Ainaratazu pasaden urtean. Nolako harrera izan du? Arrastoak Gida liburua publikatu genuen 2015ean edo. Lehen urtean igual haizeazte liburuxka pedagogikoen inguruan klaseak emateko sortu genuen liburuxka, bai, autoedizio bat izan zen. Eta ze harrera aukidun, ez dugu iriki, ez dugu kanpora iriki. Izan da lan bat asko egin duguna guretzat, gure metodologia ordenatzeagatik eta erramenta bat sortzeagatik, baina oraindik ez dugu erabaki nola publikatuko dugun. Oraingoz ditugu guk kopiak, egia da lagun eta jende batzuei pasa dizkiegula eta asko gustatu zaiela, eta guk bertan ere erabiltzen ditugula. Klaseak emateko orduan, ze bada Gida liburu guretzak gure oinarriak azaleratzen ditunak. Eta maitzeko azalduko zeniguke bertan egiten den ariketaren bat? Bai, bueno, gu beti hasten gea lanean gorputzetik. Beraz, eta gorputzaren esentzia arnasa da. Orduan, arnasketarekin pasa gaitezke denbora pila bat. Arnasketa lantzen, azkenean zure gorputzarekin konektatzen, zure pentsamendua kontrolatzen, meditazio txikiak egiten, eta orduan asko hasten gea etzanda, begiak itxita, musika goxo batekin, eta arnasten ja bakarrikan gure buruarekin kontaktuan jartzeko, adibidez. Bueno, hau izan da guztia, mila esker galderak erantzutagatik eta zure denbora guri eskaintzegatik. Egun ona izan eta agur. Mila esker zuei, plazer bat. Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioak. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak, ta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Oso interesgarria Mirenek kontatu diguna. Gure ondorengo gonbidatua Eider Perez da. Ezin izan du gaurkoan gurekin egon eta berekin asteartean bildu ginen. Hona hemen egin genien elkarrizketa. Eta ondoren, Eider Perezekin elkarrezketa bat egingo dugu. 1985 urtean Trintxerpen jaioa, Euskal Filologia ikasi du, eta besteak beste hitzetik hortzera saioaren aurkezle izatetik da ezaguna, eta gaur egun Mejillon Tigre kolektiboko sortzaileetako bada. Eider, hasteko eta behin konta iguzu, nola azaldu edo definituko zenukezuk martxoaren 8? Erda, egun klabe bat, ez? Pertsona emakume askorentzat, baina, definituko nuke zerbaiten laburpen bezala, mugimendu oso baten laburpen bezala. Kaleetan egun horietan ikusten dena
bidai oso luze baten, aldarrikapen momentu bat. Eta definituko nuke emakume askorentzako ibilbide hori izan dela esentziala eta premiazkoa. Ze bestela behar bat ginateke izango orain ginen bezalakoak. Eta eskerrak adibidez nire kasuan nik orain 28 urte ditut, eskerrak gure gana iritsi zen agian, gure amonen gana iritsi ezen bezala, ez? Ze nera bezaroan edo gerora ere, edo txikia zarenean, gauza asko jasotze dituzu mugimendu guztionetatik, eta iruditzen zein martxoak sortzea dela momentu bat esateko, bai ez, denek lortu dugu hau barneratzea edo sentitza emakumetasuna beste leku batetik. Eta gu badakigu ona iritsi baino lehen bertxotan ibilizinela, nola ikusten duzu kasu honetan feminismoaren gaia bertxotan? Kultura arloan esango nuke dela ikusgarritasun gehien eta momentuz aurrerapen oso handi bat izan duen arloa bertsolaritzarena. Iritsi zait egin dela lan bat oso kontzientea, oso landua, hau da ez dela nahi gabeko zerbait izan, lan bat egon dela horratzean, eta horregatik lortu diren emaitzak. Lortu da presentzia queer edo femenino gehiago egotea holtzan, lortu da gaietan ere aldaketa egotea, lortu da ere konturatzea ez dagoela modu bat, ez, gauzak egiteko eta gauzak esateko, badela modu bat baino gehiago, gai batzuk badirela gai importanteak, kantatzeko modu batzuk, kantatzeko tono batzuk ere badirela importanteak eta ez dagoela modu absolutu bat. Ez pixkatan iztasunari leku egiten, baina horren daude gauzak egiteko, eta kulturako beste arlo batzutan bere bai. Eta zer esanik ez, orain dikan, ezakite, gastronomian eta olako lekuetan. Baina, bai, bertsolaritza da referente bat. Aipatu duzu lan kontzientea egin dela, baina zure ustez oraindikan lan gehiago egiteko dago? Bai, beti dago ez, gainera iruditzen zait ere borroka feminista edo momentu batean, adibidez bertsolaritza hartuta, naizta egon enfokatua emakumetasunean, ez, identitate adina pertsona daude. Ordua, nola egin alik eta espazio zabalenak, ez, identitate guztientzat, eta hor bai, hor kriston lana dago, eta iritsi zait askotan ez dakigula nondik heldu nola hartu, baino asmatzeko prozesua da, lortzeko saiakera, ez, da etengabekoa. Eta orduan, bai, horretan gaude eta hortan jarraitu beharko dugu, ze gauzako betu behar dira behintzat. Eta poesia zalea ere bazara, gaur egun poesia idazten jarraitzen duzu? Bai, justo orain ikuskizun batekin gabiltzaia urte eta piko eta poesia piezak dira. Beraz, ez dut egun ere idazten, baina gogoa gai bat atorrenean, bai. Eta konta iguzu pixkat, lehen esan dugu Mejillon Tigre kolektiboko sortzaileetako bat zarela, zer da Mejillon Tigre kolektibo hau? Da kolektibo bat sortu zena, duela urte asko, baina izena jarri genion 2021 batean, ustez. Eta kontua da, Ane Zubeldia ibiltzen da nerekin batera, eta gu bere garaian kulturak sustatzen zunean oso fuerte, bintzat Eusko Jaurlaritzatik literaturaren arloa, bazegon lehiaketa bat ditzen zela Urruzuno. Eta bertara joan ginen, pasa genuen oso ondo, ziren ginen Euskal Herriko ezakitzen gaztez, eta bertan ezagutu nituen lagun batzuk. Eta gerora, horrek izan dibilbidea, eta biok ikasi genuen Gazte izen, sortu genuen emanaldi bat autobiografika, eta zen poesia baina antzerkitoa bezala. Eta gero egon ginen, ezakitzen bat urte, 2016tik 19 ia urte, eta gero, de repente esan genuen berriz, baduko zerbait egiteko, eta orduan bai, izen bat jarri genion taldeari, Mejillon Tigre, eta egiten dugu spoken word. Eta da, poesia molde bat, dagoena eginda idazten da esateko. Hau da, ez da, paperean ezo funtzionatzen. Izan behar du esana, hitz esana deitzen da gure emanaldi horregatik, izan behar du lako esana eta gorpuztua, gorputzetik pasata, eta dira gai sozial eta politikoak badibidez. Etxea, fedea, gorputza, lana, goza pila bat lantzen ditu. Hori da, Mejillon Tigre orain. Eta badakigu abizenak aldatu dituzuela taldean, nolatan iniziatiba hau? Hori da,
Justo lehen esan dut, Ane Zubeldia, berez bere karnetean Ane Garzia, eta ni karnetean Eider Perez, baino idaztean eta poesia munduan Adeletxo ez dela katabizena. Bazkenean, bi gauza nahi genituen egin, desberdin du, ni aurkezle bezala ibili nintzenean, edo Ane musikan ibili zenean, pixkat alde horiek utzi, eta poesia edo literatura gordinagoa denez, beste alde bat edo erakusteko hortan, izena ere aldatzeko behar bat genuen. Eta, hartu genituen gure amonen abizenak. Nere kasuan nera amona bat Adela idazkan abizena ez, Adeli, eta nera amonaren abizena da Etxauri. Orduan Adeletx sortu nun, eta neren amonaren abizena Zubeldia da. Eta bada aldarri bat ez, eta publikoki posizionatzeko modu bat. Eta pixka sakonago konta iguzuzen dan Mejillon Tigreren helburua eta arrazoia kolektibo hau sortzearena? Lehenengo gauza zergatik kolektibo eta zergatik ez banaka, ez uste, sortzerako momentuan kolektiboan bazaz daude bi gauza dela, bat babesa daukazula, izugarrizkoa, eta batez ere gure kasuan ez lan bat defenditzeko bakarrik, ze gogorra ez, idazle gizonezko esango ere askok egiten dute supererrex. Hau da nire liburua, eta, nire kasuan adiez ez da horren errexa, ez? Prejuizio beldurra asko etortzen zaizkit, ez? Eta orduan bikotean edo taldean juteak ematizu indar bat, ematizu babes bat. Eta hori alde batetik eta bestetik ere, azkenean iritsi zaitere norberak errex daukala bere lanarekin mozkortzeko. Esateko ez hau da nerea eta bezak ze. Eta bi buruk eta hiru buruk eta lau buruk emate dituzte batek baino ideia gehiago eta da guztiz aberasgarria hori. Osea, neren burua, nere burua aterako da zerbait eta beste buru batzekin beste zerbait eta zuzureak momentu batean eraspertzen zara. Ondo, eta bukatzeko Eider, gustatuko litzaiguke kultura sexistari aurre egiteko pelikula, abesti, liburu edo margolan bat gomendatzea. Bakarrit, gomendio batzuk esango izkizut interesatzen zaizkienarentzat. Pelikularen aldetik azkeneko bat ikusi dudana, ditzen duna Apolonia. Bai da Dinamarkako 2022ko edo pelikula bat oso berria. Eta da pelikula bat artista bati buruz. Gaztea, niska gaztea, margolaria da, eta nahi du, arrakasta moduko bat euki, baina bizi da okupa Parisen dokumentaloa da, Dauka ere refuxiatu bat ukraniarra dena, eta emakumea ere, gero, bere historia neko tragikoa da, dokumentalean zer, eta zuzendaria ere kontatzen da nola galditzen den aurdun, eta bere oso humanoa iruditzen eta oso reala. Eta asko gustatu zitzean, oso feminista. Abesti baten kasuan aukeratuko dut Nina Simoneren Ain't Got No, ez? Iruditzen zailako oso kanta potentea, poesia hutsa, esaten dulako ez daukala oinik, ez dauka zapatarik barkatu, ez dauka deirurik, ez dauka etxerik, ez dauzka gauza material asko, baina bukatzen du kantak esaten badaukala ahotsa, dauzka belarriak, dauka gorputza, eta daukala bizitza ez. Gero, liburu bat, Lektura Fácil, Cristina Moralesena, iruditzen zaite zurreragizko eleberri oso punki bat, eta asko gustatzen zait hori. Margolan bat, Luisa Casatiren edozein erretratu edo argazki, bera ez da margolaria, baina iritze zait emakume bat izan zela markesa eta vagabundaldi beran, eta oso personaje berezia bere gesto, eta oso humanoa ere iritze zait, bere itxusitasuna. Eta podcast bat, eta podcast bat iruditzen zaite gomendatzeko bezala Gabinete de Curiosidades, Nuria Perezena, edo Deforme Semanal Ideal Total diela Isa Calderón eta Lucia Ligmer. Hoiekin, norbait interesatzen bazaio ikusi gitzara. Dices que quieres volver, dices no lo vuelvo a hacer. Eres tan bueno al hablar y tan malo para amar. No me vuelves a engañar.
interesgarriak eiderrek eman dizkigun gomendioak. Ziur gaude gure ondorengo gonbidatuak ere oso gomendio interesgarriak emateko aukera izango duela, ondorengo elkarrezketan. Egun on, Oiana. Eskerrik asko gaurkoan gurekin egoteagatik. Oiana Aristondo Lekuona fabrikako liburutegiko zuzendaria dugu. Egun on, eskak. Bueno, gu Amanita saioa geha eta hemen gaude galdera batzuk itea martxak zautzea buruz, eta hasteko. Hasteko, zer dago antolatua martxoaren 8-ako? Martxoaren 8-ako Lekuonan gauza desberdinak antolatu ditugu. Pentsatzen dut eraikinean sartu zeatenean, solairu ikusten da prestatu ditugunak. Antolatu ditugu liburu aukeraketa, gai desberdinen inguruan non emakumea den protagonista, antolatu ditugu ere elkarrizketarako espazioak non galdera batzuk botzen dizkiogu herritarrei eta, pixkat elkarrizketa bat sortu nahi dugu, berdintasuna, zaintza eta baita ere violentzia obstetrikoaren inguruan, eta aukera daukate herritarrek, emakumeek, beren iritziak eta beren ekarpenak egiteko. Gero ere egin duguna izan da, pixkat nabarmendu apaletan eskutatuta gelditzen dira liburuak eta sorkuntzak, eta pixka bat horiei bisibilidadea emateko, aurpegia jarri diegu emakume sortzaileei, eta gero ere aurrei begira parean elkarteak badauka liburu gida sexisten aukeraketa bat, eta guk liburutegian aukeraketa horretatik hainbat eta hainbat liburu dauzkagu, eta atera egin ditugu bereziki gure aurre eta gazteak berdintasunera gerturatze hori izateko, eta orain zuekin gaude baita ere, orduan, gauza dexente ari gara egun hauetan, 4ean hasi ginen, eta 11 arte egongo gara gai honi pixka bat, gai honetan jarduten. Eta zein da guzti honen helburua? Helburua bada, mai gainean errealitatea jartzea, nolabait erakustea. Azkenean bizitza gertatzen da kanpoan, baina gertatzen da hemen ere. Lekuona fabrika espazio publiko bada, irekia, herritar guztientzako, eta kanpoan dauden kezkei edo hori da kezkak, ardura gaiei edo zalantza beldurrei saiatu behar gera gu ere nolapait laguntzen. Liburutegiei badagokigu neurri handi batean literaturaz gain herritarrak informatzea, baliabideak ematea eta espazioak ematea pentsamendu kritikorako, eta guri dagokigu neurri batean xixatzea eta proposamenak egitea eta elkarrizketak sortzea, eta horregatik saiatzen gera gai batzuk indartzen eta nabarmentzen. Nor da antolatzailea? Gu. Talde polita daukagu liburutegian, eta bestela ere Lekuonan lankide asko gaude, kulturako lankide dauzkagu, hau prestatzen gure teknikariak ere badaude, gaur zuek zaudete, ereiteneko lankideak dauzkagu. Azkenean jende asko dago herritarri begira, zerbitzu publiko begira, lanian, ez? Eta hor saiatzen gera aldugun hoberen gure lana egiten. Eta norentzat, zeini gomendatuko zenizkiokete ekintza hauek? Mundu guztiari. Egia da azkenean guk ez dugu inongo stoporik edo mugarik jartzen, eta gainera egiten ditugunean gauzak egin eta pentsatzen ditugunean, pentsatzen dugu herritar guztiengan. Azkenean guk denoi zuzentzen gara, gazte, heldu, kanpoko, hemengo, azkenean errealitateak hain dira anitzak, eta saiatu behar gera guztiei erantzuten, edo guztiekin elkarrizketak sortzen. Zertan inspiratu zarete ekintza hauek prestatzeko? Bizitzan, orokorrean, nik uste dut azkenean ez gaude mundutik aparte, munduan parte gera gu ere, eta ikusten dugu inguruan zer gertatzen den, eta guri ere zer gertatzen zaigun, eta pixka bat gure artean atera dira pixkat emakumeen invisibilizazio hori sorkuntzaren inguruan, zen normalean gure ereduak edo orokorrean gai askotan gizonezkoak dira oraindik, eta gu saiatzen gera, nolabaiteko beste referente batzuk ere egotea emakumezkoak, eta pixkat anistasun hori bilatzen, ez? Orduan,
bizitzan, gure esperientzia pertsonaletan ere, herritarrek ere proposatu eta galdetzen dizkiguten gauzetan. Azkenean, ateak irekita dauzkagu ordu asko eta elkarrizketa asko izaten ditugu jendearekin, eta handik eta hemendik, eta gero ere, ikusten ditugu beste proiektuek egiten dituzten ekintzak eta pixkatanetik elkartzen dugu eta egiten dugu gure proposamena. Eta alde nabarmena dago idazleen generoen kasuan, hau da, emakume idazlagean oraindik gutxi daude, baina zenbakia horaka doa, ezta? Bai, eta nik uste dut, gainera zuekin partekatu nahi nuen, egia da emakume kasu honetan sortzaileak idazleak goraka doaz, aldian eta gehiago eta bisibilidadea handiagoa daukate, eta bereziki niretzat nabarmena da gainera, mugimendu asko gertatzen ari direla, ez? Guk irakurketen inguruan ekintza pila dauzkagu, irakurketa taldeak, sorkuntza taldeak, poesia tailerrak, eta esango nuke parte hartzaileen 85%, eta gian gehiago da, emakumezkoak dira parte hartzen dutenak. Orain inguruan 3-4 liburu aurkezpen izango ditugu, eta lauak emakumezkoak dira liburu argitaratzen dutenak, ez? Orduan, bai, ari da gora eta gainera esparru askotan, ez? Leno aurretik Eiderrek eta Mirenek hitz egin dute, eta literaturan eta poesian eta ari dira, mugimendu asko gertatzen ari dira. Liburutegiko libururen bat gomendatuko zenuke emakumeen aurkako indarkeriaren egunari buruzkoa? Oso galdera zaila, planteatzen didazue. 3 ekarri ditut onera eta beste proposamen bat ez dela liburu bat, baina oso zaila da, segia da, asko ekoizten ari da gai berdintasunaren inguruan eta emakumeen aldarrikapenen inguruan, baina nik 3 proposamen ekarri dizkizuet, desberdinak direnik, eta hala ere beste gomendio bat gehitu nahiko nuke dela, iturri desberdinetatik irakurtzea. Kontziente izatea, azkenean gure errealitatea bada eta mugatua da, baina literaturatik edo saiakeratik heltzen zaizkigu beste hainbat emakumeren bizi esperientziak gureekin ez dutela inongo zerikusirik beste herrialde batzutakoak direlako, beste kultura batzutakoak, eta azkenean beste bizitza ezagutzeak nik uste dut ere kokatzen gaituelagu eta laguntzen gaituelagu, ez? Orduan, ekarri ditut 3 proposamen, bat Alice Duzuturen neska jaiotzea, agian ezagutuko duzue, euskarara itzulita dago. Alicek proposatzen diguna da 6 nesken bizitza jarraitzea, neska hauek munduko herrialde desberdinetan bizi dira, adibidez Kaneila Nepalen, Elaia Euskal Herrian, Manusha Afganistanen, Makena Kenian eta Luisa Mexikon, eta bakoitzak bere herrialdean oso egoera zailak, bortitzak eta bidegabekoak bizi ditu emakume izateagatik bakarrik, ez? Feminizidioa, edo ablazioa, edo saldua izatea bera binon zarragoa den gizonezko batekin ezkontzeko. Ordan iruditzen zai, gainera ilustrazio oso polita dazka, oso ondo azalduta dago, eta pixka bat neska gazte desberdinen errealitateak ez erakusten dizkigu, ez? Eta batzuk dira benetan gogorrak. Irakurtzean, zuk ere planteatzen diozula zure buruari, nire bizitza honetatik oso urrun egon daiteke, ez? Gero, Rebeka Solniten, La madre de todas las preguntas, Rebeka Solnita, los hombres me explican cosas, pixka mansplainingen inguruan hitz egin du, eta da nola askotan gizonezkoek uste dute, erakutsi inbar digutela, edo gauzak azaldu inbar dizkigutela, beraiek gehiago dakitelako edo dena delakoa. Eta berak badu hemen parrafo bat, eta pixka bat irakurri nahi nizueke, aipatzen dulako pixkatan aniztasun honetan, batzutan uste dugu prekarietatea, violentzia eta oso eremu pobreetan edo gertatzen dela,
Eta berak pixkata hausnarketa egiten du eta azaltzen du la pandemia de violación en los recintos universitarios nos recuerda que este tipo concreto de crimen no lo comete un grupo que podríamos considerar marginal. En las instituciones de élite, desde Vanderbilt a Stanford, las fraternidades han sido el escenario de actos extraordinariamente violentos. Cada primavera se gradúa en las mejores universidades una nueva generación de violadores impunes, que nos recuerdan que esta pasividad se encuentra en el corazón de las cosas, no en los márgenes, que el fracaso de la empatía y del respeto es central, no marginal. Pixka bat, anistasun hori esparru guztietara. Eta gero, Nahi Alkorta emakume euskalduna da, eta berak hitz egiten du Mi parto robado liburuan, violentzia obstetrikoaren inguruan. Bera ama zenean, izan zuen erditze oso traumatiko bat, eta liburu honetan egiten du pixka bat, bere esperientzia pertsonala kontatzen du, baina aldi berian amatasunaren inguruan eta ginekologiaren inguruan kasu honetan zehatzago, baina baita ere sexualitatearen inguruan dauden desberdintasunak eta egon diren tabuak gizonak eta emakumeak ere alderatuko bagenitu, ez? Eta hor da, iruditzen zait ere oso gai interesgarria dela. Eta uste dut honekin badagola hasi nahi duenarentzat badauka aukeratzeko. Hau izan da guztia, mila esker hona etortzagatik, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei etortzagatik lekonara. Mila esker. Garrantzirik gabe jendearen aurrean ikusi nahi dutena irudikatzen olerkien antzera errima perfektua zaude bilatzen baina zure barruan irudi hori ez duzu sinisten beti txuraren eskutan ohartu nahi ez errepikatuz guztia arreta eske eraikitako oskola gezurraren sarean jarraitzaileekin egunero amesten aktoren antzera lehenengo planoa zaude desiratzen baina zure barruan kamararik ez duzu topatzen beti txuraren eskutan ohartu nahi ez errepikatuz guztia arreta eske eraikitako oskola Ze interesgarria den pertsona ezberdinek bere gomendio pertsonalak gurekin partekatzea. Asko ikasten dugu elkarrizketa hauek egiten. Horreta ikastolatik ere gure gomendioak prestatu ditugu musika moduan, Martxoak 8 playlist batekin. Guk ere ikastolan, pasaren urtean, azaroaren 25ean gure playlista sortu genuen tutoretza saio batean. 3 taldeetan jarrita, kultura mehatxistarik bultzatzen ez zuten abestiak eta gorputzen sexualitatearen harreman eredu topikoak hausten zituzten kantak izendatu genituen galdetegi batean. Gainera, abeslaria emakumea izatea lehentsi genuen, eta edozein hizkuntzetan dauden abestiak onartu ziren, baina euskarazkoak lehentasuna zuten. Guztira 75 abestiko zerrenda atera zen. Gaur, irrati saioan zehar 4 entzun ditugu, eta azalpen bat emango dugu. Itzulera zetak taldearen abesti bat da. Abestiak mina eta poza partekatzeari buruz hitz egiten du. Zure zaurian nirea da. Komunikate eta empatia sentimendua
islatuz itzulera. Sustraietara komunitatearen esentziara eta naturarekin harmonia itzultzeko deia bezala interpreta daiteke. Zurekin batera, Entol Sarmientoren abesti bat da. Maite den pertsona baten konpainia eta honekin pasatzeko momentuak gogoratzen dira. Bestetik, itxura bestia. Itxurak gure bizitzan betetzen duen paperaren inguruko hausnarketa harritsuena eta kritikoa da. Adibidez, erakustera behartuta gauden maskararen berri ematen digu. Beti ere sozialki onartutako profila erakutsi nahian. Azkenik, 11 razones abestia. Euskaraz 11 arrazoi abestia. Maitasun harreman toxiko baten aurrean alduntzearen eta hobekuntza pertsonalaren ereserkia da. Hau izan da gure azalpena, playlista nahi duenak YouTubeen dauka ikusgai. Eta oneraino iritsi da gure lehen irratsaioa. Espero dugu interesgarria irudituko zitzaizuela. Mila esker gurekin zuzenean egoteagatik eta laster ikusiko dugu elkar. Beste bat arte. Ate honek lotuta, zure zauria nire